Zuk etxean egiten baituzu gauzak, bakazu zaintzia pixka ingrediente sartzen di josun. Ze koipe mota, zenbat azukre, frutak, frutos sekos. Industrialak gehienez, eramaten dute mejorantes, acidulantes, espesantes, antes, E120, E, C, G, irakurtzen dituzu, ez dezu estatatu ulertzen ze jartzen hor. Osea, egiten dute bizkotxo kurasanako gillak, pastelak, arrautza ipez, neipe, hautzak, dana hautzak, ura eta plum magikoa, teitea. Ze jaten dezun, ha? Eta hoi zuk etxean manejatzen desun. Eta manejatzen desunen, badakizu gutxi gora bera ze kantitate jan behar desun. Zeren ikusten dituzu, ze sartu diozun. Zein da puska hartu behar desuna. Ahora, juten basea, kurasan bat etxean egindako, nik egitik jut, gurin askuanak, edo erositako, azken, ez daka ez zer ikusi behar. Ogiakin berdina. Nik egite eto ogia, ondo dao, zapore ona, mamila zoragarria, erosten detena, da, arrarua. Oso.